Bueno, hemen gauz gure lehengo gaian logika. Orduen, presentazio bat egin dut presin, eukiko dozue interneten ikusteko presentazioa, baina ere gure plataforman ere agertuko da. Orduen, jungo naiz apurka-apurka saltzen ze puntu ikusi behar ditugun. Orduen, hasiko gara, logika. Logika matematikoa eraikitzen. Bueno, hasieran nahiko nukeena da horri buruz apurtxo bat erreflexionatzea edo pentsatzea. Logika matematikoa zer dan, zelan lantzen dan, zertarako. Orduen, hori guztixe aztertzeko gomendatzen dutzuet, eta bueno, ariketa moduan jarri dut ere, Maria Antonia Canals konferentzia ikustea. Bai? Bueno, Maria Antonia Canals da andra bat, hemen ikusten dozuen andra hau da, eta hezkuntzan asko egin du. Bai? Nire ustez behintzat asko egin du, batez ere matematikak manipulatiboki landu behar direla eta hor jorratzen du bere lan guztia. Bai? Orain unibertsitatea dago lanean, baina beti izen da bera magisteritzakoa, eta gero, bere gara izan matematikak asko gustatzen zitzaizkion, eta horri buelta bat emutia nahi zotzan, eta egin zuen, exactas egin zuen, eta baina bai matematikak berak beste matematiken ikuspuntu polit bateko, nire ustez. Orduan, hemen dekozio horria, ehutb.ehu.es, bai, kopiatzen duzue hau, eta agertuko da hau konferentzia. Danadalakua Googleen jartzen baduzue, Maria Antonia Canals, konferentzia UPV agertzen dau, bai? Maria Antonia Canals, bai? Orduan, klikatzen duzue. Ikusten duzuen moduan ordu batekoa da, baina oso interesantea, oso, bale? Orduan, hau da nire lehengo ariketa, eskatzen dut zuedan lehengo ariketa, bai? Hemen jartzen dut. Presentazio moduan jarriko, hobeto ikusteko. Maria Antonia Canalsen konferentzia ikusi eta gero. Logika lantzearen garrantzia. Zuen iritzia eman, beharrezko aldira material manipulatiboak, zuen ustez nahiko lantzen alda logika, bai? Horri buruz hausnarketa. Plataforman agertuko da idatzita, bai? Baina, hemen ere, badako zuen. Ordan, behin hori egin da gero, nire logika matematikoa lantzeko proposamenak ikusiko duguz, bai? Erlazioak sortuko duguz, kidea topatu, sailkatu eta ordenatu, bai? Ezaugarriak antzematea eta definitzea, eta behin ezaugarriak ja antzematzen ditugunean, ezaugarri horien aldaketara jungo gara. Horrela ulertuko dituzte hobeto eraiketak. Ze eraiketa azkenean transformazio bat da. Kaxa baten sartzen dira bi, eta urtetzen dira lau. Zer gertatu da hor? Transformaketa bat. Ze transformaketa bi gehitu diogula. Bai? Orduan hori, egin aldugu material askorekin, ez dekozetan zenbakiak egun beharrik. Ez dirazetan zenbakiak egun beharrik, bai? Baina bai, material desberdinekin egin aldugu, bai transformazio hori. Orduan, erlazioekin hasiko gara, lehengo puntua, erlazioak sortu, bai? Hau izango zen lehengo puntua. Orduan, kidea topatu, sailkatu eta ordenazioa egingo du, bale. Kideak topatzeko, bai sailkatzeko eta bai ordenatzeko, oinarritzen gara asko Montessoriren materialean. Ez badakizuen horri zen Maria Montessori, interneten begiratu apurtxo bat, eta listo. Baina, hitzen zen Italiako lehenengo emakume, medikuntza egin zuen lehen emakumea, eta psikiatriko baten egontzan umeekin lanean. Lehen badakizue psikiatrikotara eta bialtzen zituzten, ume guztiak, bai? Atzamar bat falta jakonari behar juten zen. Orduen berak materiala sortu zuen eta lanean egon zan eurekin, eta oso, hezkuntzak, momentu hartako hezkuntzak planteatzen zituen azterketak eta gainditu zituzten, eta aurrera egin zuten. Orduan,
pentsatu zuen berak, hau arazoak deken umeekin gertatzen bada, arazoak ez dekenak, fenomeno joango dira material honekin. Eta hasi zen bere eskola sortu zuen, bai? Primera escuela del Bambini, bai? Eta, hemen bideo honetan, klikatzen baduzue, ikusiko duzue Maria Montessori hitz egiten, egon zan Italiatik desterratua Mussolinik bota zuen, eta, bere bizitza oso interesantea da. Baina, alandabe, material asko sortu zituen. Eta material horrek dauz oinarrituta ze etapa sentsorialean dauze umeak, orduan zentzumenetan oinarritutako materiala da. Ikusmena, ukimena, termikoa, beroa edo hotza dagoen, entzumena, useimena, dastamena eta estereonostikoa. Estereonostikoa izango da gehiago pixu desberdinak parekatzea adibidez, bai? Plataforman egongo da material honi buruzko idaz txikitxo bat, bai? Orduan, erakustea nahi dotzuet, urrengo ariketa izango zen, etapa zentzurari buruz hausnarketa bat eskatuko nizueke, zer iruditzen zaizue Montessorinen sailkapena, bai? Apurtxo bat zuen ideiak bota hor, eta zuen komentarioak, eta hori guztia. Eta nahi notzuen erakustea hemen horri hau, edo zein horritan Montessoriren material sentsoriala jartzen duzue, eta agertzen da gauza pilo eta topatuko duzue. Baina, hemen sailkatzen da bela pixkat, hemen ikusten duzuen moduan ingelesez, bisuala jartzen da bela, ezta? Eurak dekie La Torre Rosa esaten dana, Pink Tower, bai? Eta egiten dutena da, txikitik handira orden hau edo, onditi txikira, bai? Montessoriren material guztie deukena ona da, zelan da, umeak berak jakin aldabela ondo dagoen edo ez egina, autokorrektorez edo esaten jakez, bai? Hemen goiko kubito hori, bai, torrea ondo eginda badago, hori kubito hori, hemen eskina guztizetan buelta emunalko dau. Baina bakarrik egongo dalekua kubito horren dako, baten dako bakarrik. Baten dako baino gehiago dako, baldin badago lekua hemen sartzeko, ja torrea ez duzu ondo egin. Piezaren bat astu duzu bidean, bai? Hau, parekatzea izan beharrean izango zen ordenatzea, bai? Hemen berdina eskalera marron, bai? Volumenak ordenatzea, Brown Star, bai? Gero ikusiko dugu hori ordenaketetan, bai? Baina, hemen kombinaketak bien artean. Hau, bisualki da, eta nik egin dutena da beste material bat antzerakoa, ez da antzerakoa, baina, hemen egiten dana da, oinarria piezarekin erlazionatu, bai? Egiten da bena umeak da, olako bat hartuz, orduan bisualki begiratzen dau bere luzera zein da, eta ikusten du zezulotan sartu behar duen. Luzera baita ere diametroa, bai? Eta nik egin dut material berdina, baina diametroarekin, berdina ez. Enbor batzuekin, gero bideoan ikusiko duzue. Hemen volumenak ere ordenatuta ditu, volumenak, bai? Volumenak, hori da. Eta hemen koloreak, bai? Kolore desberdinak, hori bideoan ere agertzen da. Koloreak parekatu, hau dala parekatu. Hau aldiz da ordenatu, ez da oso ondo ikusten, baina, dau, bai, ilunagoa den kolore batetik argiagoa dagoen beste batera, bai? Honek dira insertableak, asko erabiltzen dituzte, ikusten duzuen moduan danak dauke olako tapoi bat, ze tapoi horrekin egiten dutena da pintza landu gero arkatza hartzerako orduan. Hemen, bai, gorputz geometrikoak parekatzen dituzte, euren itzalarekin, bai, hemen triangeluak, tangrana moduan izango litzake, ez da berdina, baina deskomposaketa, hemen Newtonen binomio ikasteko beste kubo bada, hemen, ukipena horrekin jarraitzen, lijak dira honek, orduan, daukuzuz bi aukera, parekatzeko lijak
bai? Grano berdinekoa parekatzen dira eta baita ere ordenatu oso potolo eta fin hortara, bai? Ordenatu behar dituz. Bueno, hau da pixuarena egiteko, tela desberdina parekatzea, hau da hotzarena, ere bideoan ikusiko duzue, hau da soinua parekatzeko, botetxuek soinu berdina daukesenak parekatzen dozuz, hemen kanpaiak eta hemen estereognostiko hori, bai? Bueno, edozein tokitan ikusten dozue hau, bai? Interneten edozein tokitxean topau aldozue. Bueno, presentazioarekin jarraitukot, foroetan gero hitz egingo dugu, lasai egon, bai? Komentatu dana, dudak badeko zuez eta dana. Bueno, orduan, kideak topatzeko egin duguna da, koloreenen arabera, ikusiko duzu hemen bideo hontan agertzen da. Soinuaren arabera, neurriaren arabera, ukimenaren arabera eta estampatuaren arabera, bai? Hori da. Eta behar bada beste sailkapen batzuk ere badau, beste kide topaketa batzuk ere badaz. Baina, bueno, hemen bideoan azalduko dira danak. Klikatzen duzu eta ikusten duzu eta gero komentatu niri foroan. Hemen sailkatzea, ezaugarria identifikatu eta horren arabera sailkatu behar da. Material estrukturatu erabiliko dugu hemen, bai? Material estrukturatua da logika batez egina dagoena. Eta adibidez bloke logikoak erabiliko ditugu hemen eta baita beste material batzuk, bai? Bideoan agertuko direnak. Hemen ordenazioa. Kolorearen arabera, luzeraren arabera, diametroaren arabera eta volumenaren arabera ordenatzea. Hemengo bideo hontan agertzen da ordenazioa zelan egin. Volumenaren arabera izango da Montessorinak ikusi ditugun danak. Torre rosa, eskalera marron eta horrek, bai? Vale. Hemen bideoa ikusteko. Eta orain, behin ja ezaugarriak daukosunien klaru, bueno, klaru ez, hau da klaru ukitzeko ezaugarri bat, bai? Bloke logikokin landuko dugu hau beti etiketak erabiliz. Hemen dekozue bideoa, zelan landu aldan hori. Behin ezaugarriak ja ondo hartuta dekogu zenean zeintzu diren, ezaugarri aldaketa dator, bideo honetan azalduko du makina honekin, zelan aldatu ezaugarriak. Gero horrek makina hori erabiliko dugu ere batuketak eta egiteko. Eta, bueno, hemen bukaeran jarri dut bloke logikoekin egiteko joku logiko pila bat, bai? Bideo tutorial bat da, klikatzen dozu eta ni azalduko naiz hitz egiten eta bideo desberdinak dauz. Hemen bideo guztiak ez diez agertzen umeekin egindako jokoak. Baina, nik badekot YouTubeen kanala, Zientzia Eskola kanala deitzen dana, da hemen ikusten duzuen moduen agertzen diez zugeari erropa kendu, zugea saltoka maldoka, bai, jokuak bloke logikoekin egiteko. Bueno, eta gauza gehiago. Bueno, olantxe amaituko gendun, ez manaz, ondo banabil behintzat, gure lehengo presentazio hau, gure lehengo gai hau, lehengo egunean ikusi ginen aurrez aurre, baina, bueno, jarriko ditut bideon batzuk nire aurpegiarekin ere, eta bueno, urrengo gaia zenbakikuntza ikusiko dugu, eta, bueno, foroetan egongo naiz nahi dozuena aztertzeko eta galdetzeko, bai? Espero gauza praktiko izatea hau dana eta ez izatea astuna eta horregaitik pentsatu dugu bideoak eta egitea lan hobeto ulertuko duzuelako gauzak. Bueno, urrengora arte orduen.